neurri horretan neurri gabeko, iruzur politiko eta sozial baten aurrean aurkitzen gara. EAJ-ak, PP-ek eta PSE-ek Euskal Herritarrek beraien izerdiarekin, beraien diruarekin, egindako aurrezkiekin urtetan eraiteki degun finantza erakundea lapurtu nahi diotelako Euskal Jendarteari. Nafarroan kanekin eman zuten kolpea emateko prest ditu hemen ere, PSE, PNV eta PP, Euskal Herriko eta Espainiako elite ekonomiko finantzieroen apetak betetzeko eta gutxi batzuk negozio egiten jarraitzeko. Eta hori guztia gauzatu nahi dute gainera jendarteari eztabaida publikoa lapurtuz. Ez dira informazio zuzena ematen ari, dagoen informazioa eskutatzen ari die, eta neurri horretan eztabaida publikoa lapurtzen ari dira. Debate beharrik ez dagoela, esan izan digute behin eta berriz, legeak horrela agintzen duela, eta derrigorrean bete behar dela gaina lege horrek dioena. Argi eta garbi esan beharra daukagu, EAJ-ak, PP-ek eta PSE-ek gezurra besterik ez dutela esaten. Aitzakia merke horren ibilbidea laburra da oso gainera. Lehenengo eta behin zehaztu beharra baitugu, Kutxak fundazio bihurtzeko legea, EAJ-ak eta PP-ek adostu zutela Madrileko Kongresuan aurreko abenduan. Baina ez da hori bakarrik. Gure hiru kutxak fundazio bihurtzeko akordioa izenpetu duen PSE-ko ekonomia gaietarako arduradun beak aipatu du aurreko egunetan bestelako irtenbideak, bestelako alternatibak badaudela. Alternatibak badaudelako, ez dagoena da beraz hoiek gauzatzeko borondate politiko herrik. Eta guzti arrazoi batengatik egiten da. Fundazioek izango duten egituragatik. Fundazioen zuzendaritza 15 kidez osatua izango da. Ta gaina fundazio honetako kideek beraien ondorengoak izendatuko dituzte. Momentu honetan izendatuko dionek ondorengo patronatu kideak izendatuko ditu etengabe. Hau da, kutxen zuzendaritza kontrol publiko gabe arituko da. Eskuak libre izango dituzte beraz, kutxaban privatizatzeko eta horri begirako operazioekin jarraitzeko. EAJ-ak, PP-ek eta PSE-ek adostu zuten tartaren baraketa zein izango den. Eta kide horietako zenbat egokituko zaion bakoitzari. CaixaBanken berriki eratu duten patronatua eredu bezala aurkeztu nahian dabiltza gainea. Edonor beldurtzeko moduko eredua izanagatik ere Caixako patronatu hori. Ikusi besterik ez da Alierta, Telefonikakoa, Slim, Mexikarra, Soltxaga bertan izango diela. Horiek baldin badira adituak eta hori baldin bada CaixaBankeako nahi duten eredua PNV, PSE-ek eta PP-ek Euskal Jendarteak benetako arazoa daka. Esan dugun bezala alternatibak egon badaude eta eztabaida publiko eta soziala gauzatzeko denbora ere egon badago, borondate politiko egon ezkeo. Kutxak fundazio bihurtzeko legeak zehaztutako epea urte honen amaieran bukatzen da. Euskal Herria Bildutik aurreko astean plazaratu genuen akordiorako proposamena bestelako bat badela. Eta bestelako horrek eredu publiko eta soziala bermatzea eskatzen duela. Baina EAJ-ak, PP-ek eta PSE-ek hirukoak hartua dute dagoeneko privatizatzeko erabakia, saltzeko, kontrola lapurtzeko, eztabaida soziala ekiditeko. Egoera honetan guztian, CaixaBanken privatizazioaren aurkako manifestazioa egingo dugu, hilako 21 Bilbon, hurrengo larun batean gehiengo sindikalak eta hainbat eragile sozialek deituta. Eta Euskal Herria Bildu bertan izango da. Euskal Herriak finantzerakunde indartsua eta publikoa behar duelako eta hori kalean, kutxetako gobernu organuetan, instituzioetan, erakundetan eta esparru guztietan aldarrikatu behar dugulako. Ezin dugulako onartu, Espainiako eta Euskal Herriko oligarkiaren aginduetara ari diren EAJ, PP eta PSE-ek gure jendarteari tamaina honetako iruzurra eta lapurreta egitea. Eta horregatikan Bilboko kaletan egoteko deia luzatzen diogu Euskal Jendarteari. Eraberean, hilako gehian, ostiral honetan, Kutxako batzar orokorra izango da, eta bat egingo dugu Euskal Herria Bilduko kontseilari guztiok, iruterdietan eragile sozialek eta kaltetu elkarteek deitutako mobilizazioekin.